Sartagu da, Nafarroko hegoaldeko herri bat da, eta txikia, esango genuke 1400 biztanle inguru dituela. Gero, gauza aipagarri batzuk ditu baita, memoriaren parkea, batik bat, badagoela herriaren hasieran. Parke hau 2008ko maiatzak 10ean inauguratu zen. Gerra Zibilean hildako napartar gizon guztien omenez. Mila biztanle ziren eta 1000 biztanleetatik 96 gizon hil zituzten. Bertan, 3 eskultura ikusi ditzazkegu. Bata, Jose Ulibarrenak eraikitakoa, besteak ataria dena, Jose Ramon Andarena da, bestea da Nestor Basterretxearena, eta geratzen dena, hiru pertsona besarkatzen ari direnak Jose Ulibarrenarena. Eta 2001 urte arte Sartagudan ikastola bat zegoen eta Lodosan beste bat. Baina urte horretan biak batzea erabaki zuten eta ikastola handi bat egin zuten Lodosan. Gehiengoak erderaz hitz egiten dute, baina gaude batzuk Lodosako ikastolara joaten direna, Ibaialde ikastolara, eta gero Lizarrara ikastera joaten diren garenak. Badaude barazkiak, batik bat, baina baita ere frutondoak. Adibidez, musikak badago abuztuaren 15ean eta musikak saltzen dira eta baita eramaten dituzte etortzen den jendeari tren batekin baratzetatik eta ikusteko frutondoa.